helduko da azken eguna ez pentsa inaiz berezi igualio lortu izan duzuna ez pentsa desberdineni Gaixo, azkenetan dago, Bai, ontatik ez daterako. Nola lurperatua izan nahi ote du? Hilda, putakumeak, hilda! Esan zen gehala. Bizitza bukatuko da Esaldi baten erdian okerrena ez da amaitzen dela baizik alperri galtzea Beraz mantzen jarri zure ametsa bilatu behar duzuz galdu denbora baina adibilitzen zer hori ametxilkor bihurtuko da Hala! A ber, testamentuan dena oso garbi dago. Baina detalle bat falta da. Zein? Zer duzu nahiago? Lurperatzea? Edo erraustea? Harritu nazazue. Helduko da azken egun